Beno, eta orain guztiok itxoreten ari garen unea iritsi da, izan ere, sari banaketari ekingo diogu. Beraz, dakizuen bezala, bigarren urtea da Tokikon sariak ematen dituguna, eta toki komunikabidetan gero eta ahalegin handiago egiten dugu kazetaritza lan txukun eta profesionala burutzeko. Baina gehienetan, gure tokiko izaera horregatik beragatik, lan hori oso ezezaguna da gizartean oro har. Sari hauek, aitzakia paregabea dira komunikabide txikion lana euskal gizarte osoari erakusteko. Sarietan ere berrikuntzak ditugu aurten. Xabi kontatu digun bezala, Tokikomen ahalegin handia egiten ari gara toki komunikabideetan publizitatearen bidez eskaintzen dugun zerbitzuaren balioa areagotzeko. Horretan gabiltzala, iruditu zaigu aitortu eta eskertu beharra dagoela hainbat iragarlek haien publizitatea euskaratzeko medioetan jartzeko egiten duten apustua. Eta horregatik sortu dugu Tokikon publizitate saria. Sari hori emateko ezinbesteko izan da epaimahaia osatu duten 3 lagunen ekarpena. Txalo handi bat, mesedez, publizitate epaimahaia osatu duten Kike Amonarriz, Estitxu Garai eta Zurine Elordirentzat. Eskerrik asko. Epaimahaikideek 3 iragarki edo kanpaina aukeratu dituzte finalista izateko. Beterri Buruntza herrien izenean Xabier Arregik Usurbilko alkateak entregatuko du garaikurra. Eta hauek dira finalistak. Erronkariko gazta kanpaina, Gasteizko udala Gasteizen bai kanpainarekin, eta Puntueus Fundazioa gehiago garelako merkeago kanpaina. Ikus dezagun zein izan den irabazlea. Publizitatean ere euskarak balio erantsi handia dakar eta horren adierazgarri argia da aurten lehen aldiz eman dugun sari honen irabazlea. Bertoko antzinako euskalkiaren erabilerak oso ondo funtzionatzen du amu gisa eta produktuaren bertokotasuna azpimarratzeko baliabide bikaina da ondare kulturala eta gastronomikoa modu ezin hobean lotuz. Horri gehitu behar zaio ikusentzunezko piezaren burutze bikaina. Gainera, irudietan oso ondo islatzen da sexu, zein adin, aniztasuna eta bailarako ikuspegi gaurkotu eta anitza. Horregatik guztiagatik, epaimahaiak erabaki du 2017ko publizitate saria Labrit Multimediak aurkeztutako erronkariko gaztaren telebistako espotari ematea. Eta Xabier Arregi, Usurbilko alkatea. Tira, Labriten bereziki pozik gaude aitortza honekin eta 2 arrazoi nagusi ditugu kontente egoteko. Batetik, euskarak jakina metapublizitatea egiteko balio duelako, alegia, euskarak publizitatea behar duenik ez dugu zalantzan jarriko, ez eta helburu ausartak ezartzen asmatu beharko genukela ere ez dugu katuko. Euskarak ordea, unibertsoa hitz egiteko balio duela 30 urtetik fisika kuantikoa aritzeko, edota egun Twitterrez iruzki matxista egin duena bairantzeko, baliagarria da oso. Euskara zaharrena ere, erronkariera, 21. mendeari mintzatzen altzaio, eta hori egiteko aukera izateagatik kontent gaude oso. Eta gure pozaren 2. arrazoia, gure egiteko moduen balioztapena edo baieztapena izan da, Labriten bengogatik gure lan filosofiari dagokion aitortza jaso dugulako. Gure sormoen protokoloetan txertaturik baitugu nortasunean oinarrituriko publizitatea eta komunikazioa orokorrean eraginkorrena dela. Beraz,
irudikatu ezazue gure ideia zaparra da brainstorming bigera, Erronkariko Gaztaren jatorrizko izendapenak iragarki askatu digu eta hasi gara ideia gotatzen. Erronkariko Gazta, zer dakigu bere inguruan, esan du batek? Arrako trikuharriaren azpian, artzainen zorroak, koiarak eta suharria topatu zituztela, alegia, baigerako artzainek Gazta historia urrean egiten zuten. Frogatuta dago, esan du gure historialari oroiakileak. Eta baten batek bota zuen bigeran, hori bai Gazta zaharra? Eta orduan, altxor horren mailako beste altxor zahar bat bilatzen jarri ginen, identifikazio komunikatiboaren bila. Zer da Erronkariko Gazta bezain zaharra, bezain bertakoa, bezain berezia, bezain goxoa? Erronkariko euskara. Beraz, Erronkariko Gazta eta Erronkariko euskara Pirineotako altxorrago aldin badira, zergatik ez erabili bat bestea saltzeko. Eta Labriten oso nafarrak garen ez. Pentsatu, erabaki eta ekin genion gidoia egiteari. Eta bidean erraztasunak baino ezik genituen topatu, batetik bezeroa, Erronkariko jatorrizko izendapena, ausart eta ideiaren alde azaldu zelako, haien konfiantzari esker gaude gaur hemen. Eta erraztasunak bestalde, iragarkiari ahotsa jarri zionak, ez dakit orain entzun ote den ahotsa, ez uste dut ez da? Bueno, zergatik ukatu, Erronkariko euskarak aho zabalik utzi ditu asko eta asko, baina bereziki esataria, Martxelo Sotez da bera, eta grabazio estudian sartu eta galdetu zuen. Ziur altzaudete hizkuntza elfikoan enaizela ari? Egin genuen jakina, elfikoa fikziozko lenguaia delako, eta demostratzen hasia ginelako benetako hizkuntzarik zaharrenak komunikazio modu eta euskarri berrienetan ere eraginkorrak direla. Eta hori dagoeneko ez alda ospatzeko arrazoia. Nortasuna mahai gainean jartzen denean, errazagoa egiten da dena. Eta hori da Labriten jarraitu dugun filosofia, batzuetan asmatuko dugu, beste askotan ez, baina ezin zaigu komunikazio koherentea egiten ez dugun ikukatu. Eta koherenteak izango bagina, eta honekin bukatzen dut, gaur Fidela Bernatek jasoko zuen saria. Fidela, Fidelak Erronkariera zehaskatik erabili zuen azkena izan zen. 1888an jaio zen, Uztarrotzen eta 88an hiltzen Iruñan. Larunbatari nesken eguna esaten zion, eta beretxean sartzen zen orori onkixin. Bere izan zen euskara Pirinotako tesoroetako bat gorde zuen azkena. Baina badugu beste altxorraren zaindaria, Lorenzo Sarratea artzaina da egun osoz, eta tarteka Erronkariko jatorrizko izendapenaren lehendakari ordea. Bueno, egun on denei, ni lau hitz esango ditut, gure bideotxotan agertzen da hitz bat, tesoroa. Eta egia da ez, gure bizimodua, artzaintza, tesoroa da. Tesoroa da gure gazta, gure mendia, larreak, gure baserriak, herri txikia, jendea, baina tesoroa handiena duguna da gure hizkuntza, ez? Gure euskara. Hola bizi izan gara hauniz urtez, eta espero segitzea bizitzen hauniz urte euskaraz. Esker haunitz, tokikon, sari hau euskaratik eta euskaraz emateagatik. Mil esker denei. Kazetaritza alorrean berriz, 3 sari emango ditugu. Sari hauek erabakitzeko beste epaimai bat ere osatu dugu noski. Amaia Pabon, Edorta Arana eta Maria González Gorosarri. Txalo bat baita ere 3 hauentzat ere lan makalare ez dutelako izan. Esan bezala, 3 sari izango ditugu kazetaritza atalean, azalik onena, edukirik onena eta ikusentzunezkorik onena. Kategoria hauetan ere, 3 finalista izendatu ditugu bakoitzeko. Az gaitezen azalik onenaren sariarekin. Irabazleak Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendari den Ana de Castroren eskutik jasoko du garaikurra. Kategoria honetan finalistak hauek dira. Anboto astekaria, martxoak 31ko azalarekin,
Hiruk astekaria itsasadarrean bizirauten azalarekin eta puntua astekaria Garoña izeneko azalarekin. Ikus dezagun zein izan den irabazlea. Aurpegia arimaren ispilu baldin bada, azala izango da seguruenik aldizkarien espirituaren erakusgarria. Asko eta onak izan dira kategoria honetara aurkeztutako lanak, baina epaimahaiaren begietara bada bat besteen gainetik nabarmendu dena. Argazki nagusiaren maila teknikoa eta estetikoa ikusita. Arekin batera, orrialde osoaren konposizio orekatu, garbi, arin eta zaindua, eta elementu grafiko guztien arteko koherentzia kromatikoa ere zaintzeko egindako ahalegina aitortuz, Tokikom sarien epaimahaiak erabaki du 2017ko azalik onenaren saria, hiruka astekariak aurkeztutako itsasadarrean bizirauten lanari ematea. Bueno, eskerrik asko, 2. urtea da sari hau jasotzen dugula, ez genuen espero, egia da. Eta, bueno, azalaren inguruan, zer esan, apur bat itsasadarrari begira bizi garela, gube baian, Uribe kostan, eta apur bat, historiari bebai errepasoa egin geniola, ez? Argazkiaren aldetik gasolinoek ere itsasadar alde batetik bestera, eskumaldetik eta eskerraldera egite dituzten bidaia kontatu genituen, eta beste alde batetik behase berri egindako elkarrizketa ere azalera atera genuen. Orduen bi gauza oso garrantzitsuak izan dira gurean. Uste dugu nazio mailan ere badirela gai holan interesgarriak, eta egia da irudikatzen duela hirukaren portada nahiko ohiko bat, eukin ditugu desberdinak ere bai, baina gitxi gora bera hori izaten da hirukaren azala irudikatzen duena. Eta eskerrik asko guztioi. Jarraitu dezagun eduki onenaren sariarekin, irabazleak Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendari den Estibaliz Alkortaren eskutik jasoko du garaikurra. Kategoria honetan finalistak hauek dira. Anboto astekaria, martxoak 31 monografikoarekin, Geuria hilebetekaria, trena agertu dugunean izeneko lanarekin, eta Karkara hilebetekaria, Ura bai martxa izeneko lanarekin. Ikus dezagun zein izan da irabazlea. Azalari ez ezik, mamiari ere erreparatu behar zaio komunikabide batean noski. Kategoria honetan ere, epaimahaiak gorriak ikusi ditu erabakia hartzeko. Hala ere, gaiaren lanketa sakon, mamitsu eta anitza kontuan hartuta, informazioa, iritziak eta ikerketa ere ondo uztartuz, ikuspegi politikoa ere txertatzeko hartutako adoreagatik, iritzi, belaunaldi eta sexu aniztasuna zaintzeko ahalegin argiagatik eta lanak tokiko esparrutik kanpo ere duen interesagatik, Tokikom sarien epaimahaiak erabaki du 2017ko edukirik onenaren saria, Anboto astekariak aurkeztutako martxoak 31 monografikoari ematea. Bueno, eskerrik asko, ilusio handiagaz hartu dugu sari hau, handa gure lantaldea. Eta, zer esan monografiko horren inguruan. Batzutan gure lanean, gustuko gauzak idazten ditugu, beste batzutan esain gustukak, eta hau, mimo handiz prestatutako monografikoa izan zen,
egia esan gugandik oso gertu zegoen gai bat, maila nazionalean landu zena, eta guk pentsatu genuen, gu tokikoak izan da, ikutu berezi bat ematea merezi zuela martxoaren 31ak, eta horregatik alegin berezi egin genuen monografiko hori egiterakoan, eta eskertzekoa da, orain saria jasotzea, eta hemendik aldarrikatzea kazetariok egiten dugun lana, lan ederra dela, eta eskerrik asko, dan hori. Ikusen entzunezkorik onenaren txanda da orain, irabazleak Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendari den Mikel Irizarren eskutik jasoko du garaikurra. Kategoria honetan finalistak hauek izan dira. Anboto astekaria, paperak lanarekin, baleike hilebetekaria, tapapala 2 lanarekin, eta goiena telebista armailatik saioa lanagarekin. Ikus dezagun zein izan da irabazlea. Ikus-entzunezkoen aroan bizi gara eta toki komunikabideak ere ahalegin handiak egiten ari dira euskarri horretara moldatzeko. Hala erakusten du kategoria honetan epaimaiak saritu duen lanak. Hasieran lanketa simple bat zena denborarekin hobetzen joan da, jauzi kualitatibo handia emanez. Bitarteko gutxirekin, baina gaiaren lehen eskuko ezagutza eta bidean ikasitakoa ondo aprobetxatuz, produktu didaktiko eta entretenigarria lortu dute. Alde grafikoa, plano aukeraketa eta argiztapena mimo handiz zainduz. Horregatik guztiagatik, Tokikom sarien epaimaiak erabaki du, 2017ko ikus-entzunezkorik onenaren saria baleikek aurkeztutako Tapapala 2 sailari ematea. Eskerrik asko danoi, egia esan, genuzkan finalistak zeintzian ikusita, bigarren urtez jarraian, ez ginen espero, sari hau jasotzeikan, baina ondo hartua izan da. Tapapala. Tapapala izenaren nundik norakua esplikateko izuet, batez ere, kostatikan urruti bizizean entzat, edo arraun mundua gertutikan ezautu ez dezuen entzat, ezta? Arrauna zer dan gutxuko erabera bak izue, kirol bada, traineruan ibiltzen dira, 14 kirolari, eta estropadako egunean, tentzilu egotea, beste osein talde kiroletan bezala. Baina, arraunak, bitxitasun badauka, futbola edo eskubaloiarekiko, ezta? Talde kirola dira, eskubaloia, arrauna eta futbola, baina, arraunean kirolari guztiak elkarren aldamenean daude, zentimetro gutxitan 14 pertsona. Nekea eta tentzilloa aurrera doan enean, jende asarratu ez da egiten, baino bai hizketako tonua gorantz den da. Bai, nekeak eraginda noski. Orduan, arraunariak nekatzen hasten diranean, arraunketa narrastu egiten da, haula. Arraunian gero eta okerra guazten dira, eta orduan patroiak agindu bat ematen die. Eta agindua izaten da. Tapapala! Zer da tapapala? Badibidez. Aitor, tapapala! Horren nahi du esan, Aitor, tapatu ezak arraunaren pala behar bezala. Behar bezain ondo. Hori, azkar eta ozen tapapala. Bueno, hoxe esan pixkat, ez? Nundi norakoa, ez? Tapapala izenburu honen nundi norakoa. Eta, amaitzeko, taldelana izan da, noski, arrauna taldelan bada, taldeko kirola, eta baleike taldelana izan da, nik azaldu nahi zor, ni neu izan nahi zor hizketan, eta berriketan da arraunean azaldu dena, Zumaiko arraun taldeari esker, grabatu izan ditugu bertako irudiak, eta nola ez, baleikeko lantalde zabalari esker, lortu ditugu irudi hauek, lortu dugu programa hau, eta lortu dugu sari hau. Eskerrak, baleikeko lantalde osoari, eta Zumaiko arraunzale guztiei eskaintzen diet sari hau. Eskerrik asko.
Beno, oraindikan sari banaketa ez da bukatu, 3 esan ditugu ziala kazetaritza alorrean, baina aurtenguan beste berrikuntza bat ere. Lanak aztertu ostean, epaimaikideek 2 aipamen berezi egitea erabaki dute kazetaritza lanei dagokienean. Eta hauek ere saritu nahi izan ditu. Ikus dezagun beraz, zein den epaimaiak eman nahi izan dituen 2 aipamen berezi hoietako lehenengoa. Toki komunikabideek baliabide gutxirekin jokatu behar badute ere, hori ez da eragozpena berrikuntza eta esperimentazioaren aldeko apustu egiteko. Horrela, sarritan oso lan politak ikusten dira, oso baliabide simpleekin osatutakoak. Udako ale berezian, eskualde osoko jaien egitarauak batu zituzten paperezko edizioan, baina gainera informazio hori internetera ere eraman zuten mapa interaktibo batera, era simple baina txukun eta ikusgarrian. Horregatik informazioari trataera transmedia hori emateko alegina eta eskura dituzten tresnak erabiltzeko saiakera aitortzeko, epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio 3 astekariak aurkeztutako udako ale monografikoari. Etorri zaitez, Azteko ez genuen espero bestelako saririk jasotzea. Eta, holako ale berezia, iaz be saiatu ginen egiten. Eta, aurten zer berezia egiterakoan, hor aipatu den bezala, izan zen mapa interaktiboarena, ez? Azkenean Googleek eta, Google Mapsek eskaintzen dituen... Google Mapsek eskaintzen dituen baliabideak erabilita, saiatu ginen, ez, egitarau denak hor txertatzen, eta mugikorrean behin deskargatuta hori izateko, eta ez bakarrik aldizkari formatuan nahiko handia da, eta mugikorrera txertatzeko saiakera egin genuen, eta hori. Eskerrik asko. Bigarren aipamen berezi bat ere badago, eta lehen ahaztu bazait ere, Alaitz Artolazabal Tokikomeko ordezkaria banatzen nahi da sari hauek. Ikus dezagun, zein dan bigarren aipamen hori? Jakina da toki komunikabideetan sentsibilitate berezia dagoela berdintasun gaiekiko, baina sariketara aurkeztutako lanen artean bada sorta bat bereziki nabarmentzen dena alor horretan propio egindako lanagatik. Komunikabide honek aurkeztutako lanen artean bada berdintasunari buruzko monografiko bat, bere buruarentzat zein beste medio batzuentzat tresna baliagarria den genero trataerarako eskuliburua, eta baita genero aniztasunari eskainitako portada bat ekainaren 28ko aitzakiaz. Eguneroko lanean txertatutako konpromiso hori nabarmena eta aipagarria iruditu zaio epaimaiari. Horregatik epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio puntua astekariak eguneroko lanean genero berdintasunarekin erakutsitako konpromisoari. Egun onda eskerrik asko, oso pozik jasotzen dut aipamen hau. Informazioa genero ikuspegitik modu parekidian lantzia, jundaneko azken urtietan garrantzitsua izan da goienaren dako. Ikastaro bidez eta bestela, Balantandian redakzioan landu izan dugun eta lantzen dugun gai bat da. Ondiokan pila bat daukagu egiteko, lan handia daukagu ondiokan zentzu honetan egiteko,
egunero sortze jakuz zalantzak zentzu honetan, baina, bueno, pozik jasotzen dute aipamen hau, zenolabait bada, egindako lanketa hori kanpotik be ikusten da seinale edo, eta horretxeatik, posgarrixa. Eta gero, aipatu nahiko nuke baitxabe hor ikusi dugun artikulo sorta horretan, meritu Arantxa Sant Estebanena dala kasu horretan berakin kolaborazioan jardun dugu, bera genero kontuetan aditua dan aldetik, eta berak idatzitako artikuluak die puntu aldizkarixan kaleratu izan ditugun horrek orduan, aipamen honen zati handi bape, berai badagok iso. Eskerrik asko. Argazkia. Ez hun, izan ere, sari banaketak italdiarekin amaitzeko finalista eta irabazle guztiei holtzara igotzeko eskatuko diegu familia argazkia ateratzeko. Eta ez ahaztu garaikurra ere ekartzea luzitzeko gehiago argazkia. Orduan, deituko ditugu danak euskarazko publizitate onena atalean, Erronkariko Gazta, Gasteizko Udala eta Puntueus Fundazioa etorri daitezela, Azalik onena atalean, Anboto Astekaria, Iruk Astekaria eta Puntu Astekaria igo etorri daitezela. Jarraituko. Ikusen entzunezko onenaren atalean, Anboto Astekaria, Baleike Hilebetekaria eta Goiena Telebista. Edukirik onena atalean, Anboto Astekaria, Geuria Hilebetekaria eta Karkara Hilabetekaria, eta aipamen berezia jaso dutenak ere etor daitezela familia argazki hori ateratzeko. Eta noski, txalo jasotzera ere bai.